jotzen da bibolina? Nola? Oso ondo. Eta bibolin bat, musika egiteko, eraman du soka. Ikusi nahi duzu bibolin bat? Hemen daukat. Hau da bibolina. Ditzen da lino. Italianeraz esaten da violino. ¿Violino? Violino da italianeraz. Eta, pequeño? Bai, handia da, Hau handiagoa, gero badago txikiagoak zuretzat. Gero ikusiko duzu. Bueno, hau da bibolin bat. Hau nik ipintzen dut ondo hartzeko. Begiratu. Zenbat korda daukat? Zenbat soka? Bi eta hiru. Seguru? Lau, kontatu. Bi eta hiru. Eta lau. Ez? Zer behar du? Lau erabiltzen da bibolina jotzeko. Naiz eta atzamarrekin ere... Atzamarrekin ere jode dute. Esaten da pizzicato. Vale, era pellizcar las cuerdas. Pizzicato da italieraz ere. Vale? Eta hau? Arko. Arko bat da. Eta bibolina jotzeko erabiltzen da. Eta? Zer da hau? Goma bat. Ez da goma. La cuerda. Hau da ileak. Ileak. Zaldiko ileak. Zaldiko ileak. Bai, de la cola del zaldia, erabiltzen dira arko bat egiteko. Hala. Entzun nahi duzue? Bai. A ver. Ipintzen dut musika bat orkestra egiteko eta nik solista bat naiz, bale? Hau da kankan. Eta zulo honetatik haizea sartzen da eta altzamarrekin bibolinaren bezala egiten du. Horrela, hemen horrela egin behar dugu altzamarrekin klarinetea jotzeko, ezta? Nik ez daki klarinetea jotzen, Zu nahi duzu klarinete bat? Calamardo jotzen du klarinete, ezta? Eta oso ondo jotzen du, baina hau ez da bere aita. Beste herrietara joan behar dugu bere aita bilatzeko. Eta